luzea egindako bidea. Beasaingo 17. aire libreko pintura lehiaketa ospatu zen igandean. Eguraldia ez zuten lagun izan parte hartzaileek eta babesean bilatu behar izan zituzten margotzeko gaiak. Aurtengoan Jose Miguel Aranzen irabazi zuen txapela eta bigarren eta hirugarren Carlos Espiga eta Ricardo Azkargorta izan ziren. Herriko helduen artean Carmen Karesentzat izan zen lehen saria eta Aitor Mertxanentzat bigarrena. Gazten mailan Aizea Milanek eraman zuen txapela eta herrikoen artean Beñat Mujikaren lana nabarmendu zuen epaimahaiak. Bueno, aquí en Beasain siempre hay temas muy buenos para repetir. Lo que pasa es que hoy nos ha condicionado el que se ha puesto a llover y teníamos que elegir algo a cubierto porque al aire libre hubiese sido un desastre. Acrílico, así de sencillo. Lo que pasa es que hay muchas técnicas en las que disfrutar y realizar cualquier trabajo de estos, ¿eh? Eso ha sido determinante, porque lo dicho, cuando vienes con buen tiempo eliges el tema con más libertad, con más facilidad. De todas maneras, lo dicho, en cualquier rincón de Beasain se le puede sacar partido. Bueno, interesantia irudi hau, zetxik, bueno, nahiko iluna nola dan zubia, eta kontrastia, errepideakin kontraste bat nahi do lortzia horre ilunagin eta errepide argiakin. Bai, presio nahi ondo etortzen da, zeitik, kao, enbidozuna da, txarrena gaia aukeratxe izaten da, eta orduan, bueno, aukeratuta gero, enbiozu, ideak nahiko garbi ekibiozu, nola, ejekutzioa nola hain. Enbiozu, igual, lehengo kapaz landu, eta gero kapa beste gainean, jarraitu akatz bari. Akatza egiten bozu, berrido errepetik egin biozu, eta denpora galtzen duzu, ez? Baina ondo etortzen da, buskat askar lantzia, zaitze horrela eskua buskat soltau etzen duzu. Baita, bueno, jendeak ikustea kalean margotu, eta hori be espektakulo txiki bada, ez? Ikustea nola margotzen, ze teknikak erabiltzen daben pintore bakoitzak, danok teknika desberdinak erabiltzen dugu, eta nola desarrollatzen da lan guztia, eta hori interesgarria da. Esta noche las estrellas